Bueno, kaixo, igual ez da ez dakit, bueno, hemen bakebideak deitu ninduen eta gizarte zibilak hau egiteko eta ni nire borondate honez egin nuen hau. Argi dago, bueno, nik uste dut dagoeneko ni baino informazio gehiago izango duze pieza honi buruz, nik esan beharreko guztik esan ditut. Inork ez zian esan zer egin behar nuen, hau niri buruatu zitzaidan, ez naiz bat ere damutzen artista bezala, erabaki bat lasai hartuta eta pakian hartuta. Nire behin etxegaraik galdetu zidan, zergatik, zer ikusia nuen nik historio honekin, violentzia edo bakearekin ze ikusia nuen, da nik esan nion, oen dela ia 60 urte hasi zala, etaren prozeso guztia, nik 60 urte dauzkat, nire bizitza guztia hontan jundela, eta netzako ere interesante zela bengoz gauza bistea, oizala, beti bortizkerin bizitutako pertsona bat nintzen, hemen gaudenon guztiok bezala. Eta hortikan sortu zen ja, eskultura honi, forma ematearena eta neurri honta ekartzea. Askok dute arazo bat, nahi pentsatzen dut hau gauza puntuala dela eta joan egingo dela denborarekin eta eskulturak eta irudiak bere atzen dagoena bakearen prozesu horrek ez da beste irudi bat hartuko dela eta beste sendotasun bat eta gaurko izki-mizki hauek desagertzen jodila. Errespeto guztik, biktimak eta historio honekin. Askotan badirudi borroka dela aizkora, metzako aizkora gauza asko izan dira eta ez ezik beste 1000 gauza ere bai. Askotan beak esatu dute baino zergatik aizkora hori dago buruz bera, eta nik esaten hori da. Zuek galdetzen aizate esaten, aizkora buruz bera dela. Hori da nik erakutsi nahi izan dudana, baino era berean esaten danean ez dela ahaztu behar, nik ere hoi honea ekarri dut. Ni bakarrik hitzengo dut, ez politika gaietaz, ez da nire gaia. Ni artista bat bezala hitzengo dut, eta esango dut, estetikan, da artean, kenduko beharko bagenitu izan diran irudi guztiak, violentzia, sufrimentoarekin eta duten zerikusia duten irudi guztiak, seguraski artearen 90% ez litzak existituko. Bi adibide ekarriko txut, bi ohiru ekarriko txut. Bat adibidez, fusilamientos 3 de mayo, zarena, goiarena, zer egingo dugu, kenduko dugu, ez altzan han sufrimentoik izan, baina hala ere, goiak sortu zuen. Oen dela 80 urte, izan Picassoa pintatzen Gernika, eta nari bara dago sufrimentua, die 80 urte besterik ez, baina hor dago irudia. Ua ere, hemen egina, Frantziko estadun egina. Gernikako arbola errezanean, oendikane handugu arbola, hemen simbolizatu nahi zen arbola, handago errea, baina mantentzen dugu. Esan nahi dut, azkenian, badagoela esaldi bat, esanten duena arbola hain bihotzonekoa dela, bere arbak, bere gurratetik ematen diela aizkorarik irten egin dezan, jakinda arbola bera moztuko duela. Hemen, arbola eta aizkora, azkenian Euskaldunen historia alakoa izan du da, kirtenatik arbola sortu da, betiko bueltatu ez dadin aizkoroi bere kontra. Eta berak, alkateak, txegarai esan zian bezala, jarriko dugu unibertsitate aurrean, gazteak jakin dezaten, betirako, ahaztu ez dezaten, zer izan dan, bortizkeria hemen, bai biktimak eta bai violentzia da, jakin dezaten, ahaztu ez dezaten. Gaur egun gauza mediatiko asko dago, eta, ez zuen hau behar izan, baizik aurrekoa behar izan dituzten, bake eztabaidak eta horren inguruko gauzak behar zien. Baina nola, hori da izan, da honetaz hitz egiten dugu, nik uste dut gauza guztik, lasaituko dela, eta hala espero dut, gizarteko partaide bezala, eta seguru nago gauzak aldatu ingo dela, eta hemendikan urtebetea beste gauza bat erabati ezberdin izango da, eta eskultura horren enesanaia haunditzen jungo dela. Nik ez dut defenditzu barrakan, beha bakarrik defenditzen da. Eskerrik asko ziei. Barkato, saiatuko naiz, je vais faire une petite traduction et je m'excuse auprès de Koldo, je suis pas sûre que j'aurai la capacité de résumer tout ce qu'il a dit. D'abord,
vous dire que c'est avec une grande joie qu'il a accepté de participer à ce projet-là et de contribuer au travail qui a été fait ici et laisser une trace de tout ce qui s'est passé. Il y a eu des malentendus sur le sens de cette œuvre, mais sa conviction, c'est qu'avec le temps, et en tout cas il espère, les gens comprendront le sens de cette œuvre. Dire aussi que la majorité des œuvres ont été créées par beaucoup d'images violentes. Pour ne citer qu'un exemple, le tableau de Picasso de Guernica. Donc oui, la violence suscite l'art et c'est important. Et c'est important de laisser des traces artistiques à tout cela. Une hache qui prend vie en arbre, c'est aussi pour lui le symbole de la générosité de l'arbre. L'arbre qui a donné de son tronc pour créer cette hache, et cette hache qui redevient vie par un arbre. Et en ce lieu hautement symbolique, puisqu'on est en face d'une université, et donc oui, violence il y a eu, oui, souffrance il y a eu, de tous les côtés, et c'est important. Et c'est important qu'on s'en rappelle et que les futures générations s'en souviennent.